exoplanet blah. Blah, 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 blah. Kinka, klima eta natura krisia. Albisteak. Kaixo entzule, zer moduz? Amaitu da ja urtarrila eta otsaila ere gogoz hasi dugu hemen. Hemen dituzu hortaz, azken asteotako albisteak. Otsailaren 6an bete dira 5 urte Zaldibarko zabortegian luizia izan zenetik. Joaquin Beltran eta Alberto Sololuze langileak hondakinen azpian harrapatuta geratu ziren. Zaldibar argitu plataformako kideek deituta ekitaldi bat egin dute asteburuan. Eta hildakoa komentzeaz gain erantzukizuna nork duen argitzeko galdegin dute. Asteburuan, hau ere, Bilboko itsasadarraren azpian egin nahi duten tunelaren proiektua gelditzeko eskatu dute herritar askok eta askok Bilbon. Eskari horrekin batera, ibilgailu pribatuen erabilera murriztu eta garraio publikoari lehentasuna emango dioten neurriak galdegin dituzte. Joan den urtarrila inoizko beroena izan da Kopernikus zerbitzuaren arabera. Industria aurreko datuen aldean 1,75 gradu zentigradu berotu da airearen temperatura. Kanadan, Alaskan, Siberian eta Europa ekialdean izan dira anomalia gehien. Uraren temperatura berriz 20,78 gradutan kokatu da, eta horren bestez ez du gainditu iazko urtarrileko temperatura. Estatuen eguneko 95ak ez du bete 2035erako plan klimatikoak aurkezteko epemuga. Edo beste era batera esan da, Parisko hitzarmena sinatu duten 195 estatuetatik, 10 bakarrik bete dituzte beren konpromisoak. Atzo zen planak aurkezteko azken eguna. Egoera ikusita, Nazio Batuen erakundeak epemuga atzeratuko du. Hauek albiste nagusiak eta orain gainerakoak sakonago. Gaur Kinka podcastean, baso eta lur kudeak eta arduratsuago bat. Ura ez ezik natura ontzeko. Albiste gehiago Kinkaren buletinean. Eman izena berria.eu atarian eta jaso ingurumen gaiei buruzko azken albisten berri zure posta elektronikoan. Kinkatik kinkara. Kaixo, Oli, zer moduz? Kaixo, nagore, apur bat hotzez, ezakit, negu bete-betean gaudelako izango da, eta badagokio garaiari, baina, oztuta. Zer moduzu? Zure antzera egia esan. Goazen beroan, sartzera orduan, zer termino ekarri duzu horretarako? Arkitektura bioklimatiko. Arkitektura bioklimatiko, ados, pentsatzen dut, nondik joango den, baina zer da nagore? Gizapediaren arabera, eraikin guztiak, mota batekoak eta bestekoak, irizpide ekologikoen arabera diseinatzen eta eraikitzen dituen arkitektura da. Arkitektura mota bat da orduan, irizpide ekologikoen arabera egiten dena? Tokian tokiko baldintza geografikoak eta klimatikoak hartzen ditu kontuan, orientazioari buruzkoak, aireztapenaren ingurukoak eta abar. Hala, horiek probestuz energiaren kontsumo maila minimizatu nahi da, horretarako, hau da, kontsumo hori murrizteko, zura edo beira bezalako material birziklagarriak erabiliz, eta horrekin batera, energia sortzeko eguzki panelen moduko baliabideak jarriz. Ados, tokian tokiko ezaugarriak hartzen dira aintzat. Ezaugarri horiei etekin ateratzeko eta horrela kontsumo maila txikitzeko, ezta? Eta hori egin daiteke material birziklagarriak erabiliz adibidez edo baliabide berriztagarria jarriz. Primeran, Oli. Eskerrik asko. Oso termino aktuala dirudien arren, urteak atzera eginda ere kontuan hartzen zen praktika bat da hau.
Gizapedian zehazten denez kasurako, 20. mendearen amaiera aldean sortu zen terminoa. Antzinako zibilizazioetan neurri batean arkitektura bioklimatikoaren irizpideak jarraitzen zituztelako. Industriaren garapenarekin batera etorri zen arkitektura estandarizazioaren ondorioz, baina ikuspegi hori galtzen joan zen, klima eta natura krisiak berriz ere berreskuratzera behartu gaituen arte. Zuk esan duzu bai, behartu gaituen arte, zeren gugati balitz, uste dut berdinetan jarrituko genukela. Ziurrenik bai. Mintzatu izan gara basoaz, mintzatu izan gara lurraz eta mintzatu izan gara uraz ere. Gaurkoan baina hirurez batera mintzatuko gara, basoaren, lurraren eta uraren artean dagoen loturaz. Hain justu ere lotura hori bera du Ikergai Naia Gartziak. Neiker erakundean dabil ikerlari, eta gaur egun Life Urbaso deituriko proiektuan dago murgilduta. Zera ikertzen ari da, ea baso eta lur kudeaketaren protokoloak moldatuta, hobetu eta handitu ote daiteken lur gainazaleko ur edangarriaren arguneetatik gora, ibai arroetan zehazki, doan uraren kalitate eta kantitate maila. Baso eta lur kudeaketaren plangintza arduratsuago bat eginda lor daitekela uste baitu. Izan ere, ikerlariak esan du sarri begiratu izan dela arguneak nola hobetu, maiz behatu izan dela halaber tratamenduak nola hobetu, baina ez justuki ura bera nola ondu. Guk edaten dugun ur edangarri gehientsuena gainazaleko ura da, eta gainazaleko ur hartune horietan jasotzen dugun uraren kantitatea eta kalitatean eragiten du puntu horretara drainatzen duen lurraldean egiten diren lurzoru erabilerek. Gauza da arroa dela garrantzitsua, ez? Arroa da hartune horretara, hartunea da tutu bat, hodi bat. Bale? Erreka batetan kokatzen den tutu bat, zeinetan errekako ura jasotzen den, eta tutu horretatik eramaten da zuzenean ura potabilizazio tratamendu plantara. Tratamendu planta horretan ura tratatzen da segurua izan dadin, eta gero berriro ere beste tutu batzuetatik gure etxeetara bideratzen da. Hori da hornidura sistema. Eta orokorrean beti begiratu izan da uraren kalitatearen inguruan eta beti tutuak nola hobetu, itxukinak ez izateko, ez? Ura ez galtzeko, nola hobetu tratamentuak eta barreta. Baina guk esaten duguna da, hartunean bertan, errekan ur gordina deritzogun horri, hau da, tratatu gabeko ur hori zenbat eta hobea izan, tratamentu gutxiago egin beharko ditugu, eta euskaldunontzat osasunerako hobea izango da ura. Orduan, ikasi dagigun, nola hobetu dezakegun ur hori. Aipatu bezala, ugari eta ugariak dira uraren kalitatean eta kantitatean eragina duten faktoreak. Eta horietako batzuek nabarmendu bezala, lotura zuzena dute basoaren eta lurraren kudeaketarekin. Arroan, lurralde horretan egiten ditugun kudeaketak eragingo dutelako hartunean josoko dugun ur gordinaren kantitatean eta kalitatean, ez? Erabakitzen dugunean arro horretan zer landatu, adibidez basoak badira, ez? Kasuan, zer landatzen dugune espezie aukeratzen dugunean ere uraren kantitatean eragingo dugu. Zergatik, zuhaitza beti berdea izan, hau da beti ostoz beteta egon urte osoan edo neguan ostoak galtzen baditu, ez da berdina, hazkuntza azkarreko espeziak landatzen baditugu, xurgatuko duten ur kantitatea ez da berdina izango hazkuntza geldoko espeziak landatzen baditugu, hori uraren kontsumoari dagokionez, ez? Eta gero kudeaketarekin, hau da,
behin zuhaitz horiek menditik atera nahi ditugunean, nola ateratzen ditugunak ere eragina izango du. Hau da, arraseko mosketa bat egiten badugu, eta lurzorua biluzik usten badugu, eurite baten ondorioz, lurzoru hori errekara joateko probabilitatea handiagoa da, eta ondorioz hartunean jasoko dugun ura sedimentuz beteta egongo da. Eta sedimentu horiek kendu egin behar zaizkio ur horri edangarri bilakatzeko, ez? Orduan, nola kudeatzen dugun erabilera bakoitza ere garrantzitsua da puntu horretan jasoko dugun uraren kantitate eta kalitaterako. Uraren kantitatean zehazki adibidez, harreman zuzena dute zuhaitz espeziek eta espezie jakin horien nolakotasun bereizgarriek. Zikloa izaten da. Euria egiten du eta euria lurrera iristen denean topatzen duen lehenengo pausalekoa adaburua izaten da, ez? Zuhaitzen adaburua. Eta adaburu hori ostoz beteta badago, euria iristen da lurzorura indar gutxiagokin, ez? Eta gutxiago iristen da ere bai. Ze adaburu horretan gelditzen da euriuraren zati bat. Eta zati hori zuzenean evaporatu egiten da, ez da lurzorura iristen. Beraz ezin da errekara iritsi. Eta gauza da horako kasuetan gainera, hazkuntza azkarreko zuhaitzak landatzen ditugunean, beraien zurgapen maila hori moteltzen hasiko liratekenean, moztu egiten ditugula berriro. Eta berriro hasten gara zerotik, eta berriro mantentzen ditugu beti elikagai eta ur gehien behar dituzten faseetan. Hasiera batean Urdaibain eraman nahi zuten aurrera Life Urbaso proiektua. Baina gonbidatuaren hitzetan ez da erraza izan arro esperimentalak bilatzea. Azkenean beraz 3 eremutan ari dira garatzen, Bakion, Markina Xemeinen eta Busturian. Arro horietan ikusi dutenarekin, naturan oinarritutako irtenbideak proposatu dituzte. Hori da finean proiektuaren funtsa. Baso eta lur kudeaketaren protokoloak moldatuz eta bereziki naturaren indargunetan oinarrituz, basoaren, lurraren eta uraren arteko elkarrekintza optimizatzea. Proposamen horietako batzuk garatuak dituzte, eta horietako zenbait azaldu dizkigu. Tartean, babes bereziko eremuena eta ibar basoen berreskurapena xede duena. 3 arroak daukate gainazaleko urredangarrirako bideratuta dagoen hartune bat, bakoitzak ematen dio edaten bere udalerriko zati bati, eta gero bai Bakion eta bai Busturiko arroetan eukaliptuak nagusitzen dira momentu honetan. Hasieran proiektu hasi genuen eukaliptua gaientzen zen, eta Markinakoetan gaientzen ziren koniferoak. Eta orduan guk zer proposatzen dugu Life Urbason? Guk proposatzen ditugu 4 babes eremu ezberdin hartuneko ur hori babesteko. Ze gure helburua hemen kasu honetan da urredangarriak. Eta horretarako proposatzen duguna da lehen babes eremua deitzen diogu ibar basoen eremua, planteatzen duguna da errekatik alde bakoitzera 25 metroko babes eremu bat, non hor gure asmoa da ibar basoa berreskuratzea. Momentu honetan gure 3 arro esperimentaletan ez daukagu ibar basorik, baso landaketak daude. Eta orduan eraldaketa hori egiteko, ibar basoa berreskuratzeko egin duguna da zuhaitzak 20 zentimetro baino txikiagoko zuhaitzak zirenak moztu ditugu motozerraz eta txikituan egurria lurzorura gehitzeko, egurria biodibertsitatearako eta materia organikorako, hau da karbonorako oso garrantzitsua dalako, eta gero 20 zentimetro baino, diametro baino handiagoko zuhaitzak egin dituguna eraztundu. Eraztuntzeak zer suposatzen du? Izerdia, hau da, zuhaitzak ura xurgatzen duenean lurzorutik ez dela ostoetara iristen. Hau da, moztu egiten ditugu kanal horiek, ez? Gora doazen kanal horiek. Eta orduan, zuhaitza gutxinaka zutik hiltzen joaten da. Orduan, horrekin sortzen duguna da, zutik dauden zuhaitz hilak biodibertsitaterako, okilentzat eta bar, oso interesgarriak diren habitatak direlako. Eta horrez gain egin ditugu landaketa aberasgarriak, ibar basoetako tipikoak diren espezie autoktonoak ere landatu ditugu ibar baso hori berreskuratzeko. Hori ez gain badira nabarmendu nahi izan dituen beste 2 eremu garrantzitsu ere. Argunetik Urgora 200 metroraino doana eta 400 metroraino doana. Horien egoera hobetzeko ere badituzte planteamenduak.
ariketa berdina egin dugu babes bereziko eremua deitzen diogun beste eremu bati, hau da, Artunetik Urgora 100 metro, arroak daukan formak ematen duen 100 metroko radio batetan dagoen azalera horri deitzen diogu babes bereziko eremua. Eta hor ere, gure helburua sedimentuak ez iristea denez Artunera eta uraren, ur gordinaren kalitate hori mantentzea denez helburua, horren kudeaketa helburua ere babes kontserbazioa da, eta hor ere ibar baso bat berreskuratzeako teknika berdinak erabili ditugu, bi eremu horietan. Eta gero dauzkagu beste bi eremu, ur Artunetik Urgora 200 metrora iristen dena lehengoa, 400 metrora azkena, hor ere arroaren forma kontutan hartuta, eta hor proposatzen duguna da estaldura jarraia izango duen basogintza bat egitea. Zergatik, dena ezin da izan kontserbazioa, egurra lehengaiak ere ekoiztea garrantzitsua da, kontutan hartuta egurra edo zura oso material jasangarria dela, ez? Oza, berrer erabilgarria, karbonoa xurgatzen du, altzairuekin edo harriekin konparatzen baduzu, hau da, zuhaitz bat berriro landatu daiteke eta hasten da, baina kantera batetan kentzen duzun harria ezin da berreskuratu. Zurak badauzka berezitasun batzuk eta abantaia batzuk, eta orduan zura guretzat bai da lehengai garrantzitsua, baina ezin da ekoitzi edo zelan. Orduan guk gure Artune horietan Urgora lehentasuna beti ere ur edangarriaren kalitatea bermatzea denez, eta sedimentuak Artune horretara ez iristea, proposatzen duguna da lurzorua biluzik utziko duen kudeaketarik ez aplikatzea. Hau da, arrasteko mozketarik ez aplikatzea horietan. Ze lurzorua biluzik usten badugu, eurite baten ondorioz igadura handituko da, eta sedimentuak uretara iristeko, errekara iristeko aukera handitu egiten da. Bizkaiko ingurune hori gainera ur estres handiko eremua da. Eta beraz, onura asko izango lituzke bertan baso eta lur kudeaketa egokiago bat egiteak. Kontutan hartu behar dena da, adiez, Busturialdea, bertako errekurtsoetatik hornitzen den eskualde bat, ez? Lehartibai ere bai, adibez, Markina ere, bertako kurtsoetatik hornitzen den eskualdeak dira, eta beste Bizkaiko eskualde gehientsuenak, Legutioan dagoen pantanotik eraten dute gehientsuenak, eta bertatik ekartzen da ura, ez? Udan, euriteak murrizten direnean, erreken emaria ere jeitsi egiten da, eta orduan, urreskasiak sortzen dira, gainera kontuan hartuta, oso ingurune turistikoak edo uda garaian populazioa handitzen dira, eskaria ere handitu egiten da, ez? Orduan hor bai sortzen da gatazka bat. Eta honelako guk proposatzen dugunak, asmoa, edo behintzat hori da frogatu nahi duguna, eta horretarako monitorizatzen ditugu gure 3 arroak, ez? Da ikustea, ur kantitatea emari hori handitzeko gai garela arroetan lurzoru erabilerak ondo planifikatuta. Hori da asmoa. Eta Busturialdean dauden 39 Artuneetan horrelako proposamena aplikatuko balit, asmo izango litzateke ualde horren errekurtsoa handituko litzatekela eta kalitatea gainera hobeagokoa izango litzatekela, ez? Baina hori proiektuaren emaitzek eman beharko dute, ez? Urte amaierarako espero dituzte hain justu ere emaitza nagusiak, baina luzapen bat eskatuko dute ziurrenik. Proiektua berez, Europako Life programak diruz laguntza dago, eta berez 2025ko bukaran amaitzekoa da, baina luzapen bat eskatuko dugu, zemendiko lanak egiten gabiltza oraindik, ez da? Asmoa da, 3 arro hauen eraldaketak bukatzea datorren urterako, eta gero konpromisoa hartu dugu, proiektu honetan parte hartzen dugu, Neikerrek darama koordinazioa, baina bai EHUk ere parte hartzen du, eta bai Bilbao Bizkaia Ur Partzuergoak, eta BC3k, aldaketa klimatikorako ikerketa zentroak ere, eta F agentziak komunikaziorako, ez? Bai EHUk eta Neikerrek hartu dugu konpromisoa, monitorizazioa mantenduko dugula 15 urtez. Zergatik 15 urtez? Zuhaitzetaz ari garelako, ez? Orduan, zuhaitzen bizizikloak hain luzeak izan da, inertziak hain geldoak, eraldaketa horren inpaktua uren kalitatean eta kantitatean ikusteko denbora beharko dugu. Baina ez bagara hasten, ez dugu inoiz ikusiko. Proposamen eta planteamendu horiek guztiak aurrera eramanez gero, indartsuagoak izango lirateke bai basoak, bai lurra eta baita ura bera ere.
eta klima larrialdiari begira ere ostera erresilienteagoak bihurtuko lirateke. Naia Gartzia. Normalean, karbono galera handienak basoetan ematen dira lurtzorua galtzen badugu. Hau da, lurtzoruan kontutan hartuta, basoen karbonoaren gehientsuena lurtzoruan metatzen dela eta ez biomasan. Lurtzorua galtzen badugu, karbonoaren proportzio handi bat galtzen dugu. Beraz, kudeaketa mota honek lurtzorua estaldura mantenduko duenez eta lurtzorua babesteko helburua duenez, hipotesiak bai izango luke, karbonoa metatzeko ere egokiagoak izango liratekela, baina horretarako datuak behar ditugu hori bermatzeko. Baina bai klima larrialdiari begira guk proposatzen dugun hartune hauetan, oso ingurune konkretuak direla, hartuneetatik urgora 200 metrotan gabiltza hizketan, ez gabiltza hizketan azalera oso handietaz. Gune horiek bai bilatuko lirateke erresilienteago, zergatik, esan bezala, zenbat eta dibertsuago izan, estrukturalki heterogeneoagoa izan eta konplexuagoa izan, basoa klima larrialdien aurrean erresilienteago dalako. Eta basoa erresilientzia mantentzen badu, lurtzorua mantenduko du, uraren lurtzoruek izango duten infiltratzeko gaitasuna, ura iragazteko gaitasuna eta erreketako uraren kalitate ona mantentzeko gaitasuna mantenduko lukete. Orain kinka eraberrituan baita bonus traka ere. Hurrengo asteartean Naia Gartzia. Kinka, etorkizun bizigarriak irudikatzeko. Bukatzen goaz jada, arkitektura bioklimatikoa zaritu gara hiztegian, eta erreportajean aldiz Life Urbaso proiektua zaritu gara Neikerreko ikerlari Naia Gartziarekin. Baina dagoeneko badakizu entzule, agur esateko kantua falta zaigula. Gaurkoan Gorka Urbizuren Herri Txiki kantua. Astebete barru izango duzue gure berri kinkaren bonus track berezian eta 2 aste barru berriz gaurkoan bezala ohiko erritmoan. Berriaren klima eta natura krisiari buruzko kinka podcastean. Aio, aio! Herri txiki baten sortu nintzen, bada agurtzen dut orain. Ezin bada ez dugu eginen, baina geuk esan da. Zurekin hitz egin nuen aldian, enituen bukatu esaldiak, leio baten alboan nago orain, argia sartzen da. Aulki baten gainean, bezperako jantziak, herri txiki baten sortu nintzen, badazpada agurtzen dut orain. Ezin bada ez dugu eginen, baina geuk esan da. Zurekin hitz egin nuen aldian, ezin bukatu esaldi bat, leio baten alboan nago orain, argia sartzen da. Aulki baten gainean, bezperako jantziak,
jauziraino noa. Baten sortu nintzen, badazpada agurtzen naiz orain. Ezin bada ez dugu eginen, edo agian bai, edo agian